Kaixo jaun, Apa, Joni, zer moduz? anotazu. Ondo. Jo, mila esker etortzeagatik benetan. Zuri, inbitatzetik? Jonu gozola oinetikoa ez, Bai. futbol jokalaria, eta nola hasi zinen kirol honetan. Ni hasieran nebilen eskubaloian. Joko, 10 urte arte, hola. Da gero 11 urtekin hasi nintzen nire herriko taldian, Aloñen mendin, oinatin. Da egon nintzen 3 urte, 13 urte arte, eta gero 14ekin ja realian fitxa honan. Ordan realian hasi nintzenean, ordan espresapura gauzak zerixo hartzen. Eta hortzik, 25 urte. urte horiek aberraitzak izango ziren. Bai, oso. Eta azkenean futbolak gauza asko mutun dutzu, ez? Mutun dutzu lagunak, bai, mutun dutzu balore asko, edukazio aldetik gauza asko. Eta gero bai, kanpoen egon naiz Alicanten, egon naiz Murtzian, egon naiz Kanariatzen, leku askotan. Da orduan azkenean leku bakoitzetik gauza asko ikasten dira. Zeran bezu jokalari batek alako esperientzia esango got bidaiak bagotezoak. Niri adibidez, bidaiak eta gustau dixat. Konzentrazioak, dago jokalari asko txakona guztien ez, baina niri adibidez gustau dixat. Eta ezagutu leku asko, Espainiako leku asko, Estrangelako leku batzuk bai. Eta niri pertsonalki asko guztai dixat. Bai konzentrazioak, bai taldiakin egon eta bai bidaiak. Niri asko guztai dixat. Albide zein da agitu zaituen hola zelai bat edo. Zelai asko da jokatu. Zergatik zelai guztiak ez direz berdinak izango. Oso desberdinak dira. Batzutan, bedakotzu 2000 pertsonak, kriston lekua. Ni adibidez, bigarren mailan, ni jokatuten maila izan da bigarren maila. Bigarren mailan geixen guztietan kanpua, da Mendizorrotza. Mendizorrotza oso kanpo polita. Bai. Ambiente asko eta berez kanpua oso polita da. Eta gero, logikoki ni Ibarren egon naiz urte asko, eta Ipuruak badako bere xarma da bai, kanpo txikixeak, kanpo oso obrakin asko polita geratu dena. Eta gero, impresioak geixen, Euskal Herriko selezioakin Samamesen, 40.000 pertsonakin, hori izan pasada. Lehenengo aldi bakarra hainbeste jendein jokatu dutena, eta ez izan pasada zaratian. Eta anoeta batez, adibidez? Guk anoetan jokatu, nik etxeko moduan jokatu anoetan 2 temporada. Baina, klar, gurekin jente oso gutxi gote zen. Da pista atletismoa bai ondiok. Eta orduan niko hotzak erakate zen. Oin anoeta oso polita da. Pista barik, jente pila bat, ekipua doia moduan fanda bai, jente asko faten da. Oin anoeta oso polita da. Zera futbola zuretzat? Baina ez da ditzen da nire bizitza. Gero bai, hainbeste urte eta gero egisa da futbola itxineben urtean, deskonetan nire total. Egonetan 2 urte, enek izela neuzkolaztenen Eibarrek, neuzkolaztenen Realak, deskonektau total. Beharra bai, asko. Eta bueno, mendixan hili naiz korrika urte asko bai, mendikarrerak iten, bai. Aurten ez dakit ingoten, lesioneuta honaiz eta oine pereza asko dakot, azteko berriz. Baina bai, ni naiz oso deskonektauta futboletik, ondala 2 urte Ibarren sartu nintzen nire lagun Iban Fagoakin bigarren entrenatzei moduan, preferentean, eta egon nintzen urte bete bai, baina lana, futbola, mendixa, gauza asko zian. Eta neskenean mendixan ibili naiz gusturen. Nola agertu beharko genuke publikoak futbola, zergatik badakizu kompetentzia, apostuak, eta nola ikusten dituzu? Ni uste dut, bai futbola eta bai beste kirol asko apostuan mailakin da nahiko desmarrauta dagoela. Ni naiz apostuan gustos kontrakoa, naiz ez da segula apostau eta txagusten mesedez apostegia ez da. Eta uste nahiko desmarrauta dagoela. Bai lehen komentuten futboleko eta kiroleko generaleko balore horreik nahiko galtzen dabiltz. Soziadian generalian, kirolian bebai, baina soziadian generalian. Orduan horrek egiten dago bai
kirolera trasladailea berdina. Orduan, nik ikusten dut apurua galtzen gabitzela deportien esentzia. Eta baloi bat, zer da baloi bat, zuretzat. Niretzat oin gutxi. Bueno, zer izan da? Azkenean, horrekin ibilika bizitza dana. Bai. Zer, 25 urte ibili naiz, 15 profesional moduan, eta urte asko, ja, ez. Hoi nire alaba txikia hasi da futbolean, portera, gaina, eta, bueno, apur bat jarraituko dago, eta jarraituko nik apur bat futbol lotuta alde hortan, ez, baina, nire bestela, zer dut, futboleak asko mundoz, baina bai bukatunean oso kantzeuta. Kantzeu. Oin jokatzen dut realeko beteanuakin, Oin entrenamentua nahi arratzaldian, entrenamendu zubietan ostegunetan. Eta apur bat monilloak entzeko, baina enaiz futboleko obsesio horreiako bat. Eta entrenadogo bezala, zein da zure helburua? Ni entrenadore moduan ez dugura entrenadore izatea. Ez. Ez dut argi eukide betik, Egon naiz bigarren entrenatzaile moduan, nire laguna salako, Iban Fagoaga, eta berakin futbola oso antzera ikusten du, eta ni bigarren entrenatzaile moduan gustora nago. Baina lehenengo entrenatzaile moduan lan oso gogorra pentsa izat. Oso gogorra. Horixe, duzu ikusten zure burua plano horretan. Ez dut ikusten ez. Betik eukido garbi, eta nik uste dut entrenatzaileak esan bidela oso futbola barruera eukibidea bainak, eta ni ez nahi zolakoa. Ni gustora jokatu futbolean, urte asko hili naiz, baina oin beste gauza bat disfrute egin nabil. Horretaz, ez da berdina hau nire gauza da, Zuk esan duzu moduan gustora ibili edo futbola barruan eramatea ez da berdina. Ez, oso ezberdina da. Jente asko dago, jokalari asko dauz, zaten oinak. Yo jugaba fútbol, pero cuando salgo de aquí, yo no veo ni un partido. Ja. Da niri guztien dut, oin gerota gehiago, Honaiz urte batzuk ez dutela ikusi ez, doin gerota gehiago. Baina, zanatzen, ni fanbaleket mendira, naixo dut, partido futbol batera jatea baina. Gusto dago. Eta mendila esteketak egin duzuz, Bai, indote, 5 urte naia, indote maratoi, geixen maratoia, distantzian duizena maratoia. Inot Pirinotan maratoi bat, estratu urduinan, eta horrek urtean segama izgorri. Dala, hemen ingurukuak dakun karrera... Bizitzan behin iteko bintza, zati da oso zaila. Aurten 225 dozalendako 12.500 pertsona, sosketan. Eta zaila zen, da horrek urtean lortu negen itia, eta, bueno, ni uste horrekin ja zirkulu itxikotela, eta oin beste urte pare bat deskanso, eta gero beste gauza batzuk. Zerbait hemen dizu mendiak, igual futbolak ez duzuna aportatu, edo alderantziz bezan. Dia oso desberdina, bat da taldeko kirola eta bestia da individuala. Orduan, bai entrenauta bai du taldean, baina gero taldeko bakoitzako bere karrerak, bere erronkak, bere zenbat denbora inbioten karrera hontan, gauza asko. Orduan, mendixak emundoz lasaitasun asko bururako. Azkenean, zauzenean goizeko 7etan oinatin leku privilegio baten gauz. Oinatin daku aizkorri eratzeko sarrera bat. Eta goizeko 7etan mendixan zauzenean bakarrik isildasunean, gozada da. Problema guztiak. Pakea. Bai, estora. Zer lotuga egingo zenuke baldin badago bestela asmatu zuk ikusi mendia eta futbolaren artean. Ez dakit, hola, asmatu miakot. Ez, lotura azkenean da kirola, ez da norberak eukitea erronka bat, helburu bat, eta azkenean ni uste dut helburu bat eukiteak bultzatzen dutzula apur bat egunerokotasunean lan aitea, ez? Ez bakotzu ez bakotzu helbururik, gaur zein gaut. Zuk dakotzu helburu bat, ez? Eta zu borrokatuko zen pila bat hau hartzeko. Egunero dakotzu gauza bat buruan, zaten duzu, bueno,
Egun apur bat, lortu arte nik gurotena. Futbola apur bat más negozio. Oin gaur egun da, más negozio kirola baino. Profesional mailan nabil izaten, Azkenean, futbolian zauz, markauta dakotzu zein bizun, baina azkenean, da hori, apur bat superaitea, norbera superau, zure helburua lortu arte. Baina, adibidez, nik enuke esango, adibide bada, pelota. Pelota ez dut uste negozio bat denik, eta zergatik pelota ez eta futbola bat. Nun dago gizarteak nahi dugun berdintasuna, Hori, pelotan dago aposta asko igual, baina bueno, ni pelota ez dut manejatzen horren nahi sartuko, ez dakit. Baina, azkenean diru asko dagoen tokixan, beti dago negozioa. Zer da zelai bat zuretzat? Zelai bat futbolekoa ero mendikoa. Baina biak lehenengo futbolekoa. Azkenean, ni honeiz 25 urte futbolian, entrenatzen, jokatzen, astebuko danetan, kenduta gustua. Orduan, futbol zelai bat azkenean zen da gure bigarren etxea moduan. Bai entrenamenturako, bai ez da. Naixo dut mendiko zelaiak, Urbiara, oinatin urbiara igo, eta urbiako kanpa, hori naixo dut. Porteria barik. Porteria barik, baina gugurtze batekin, Bai, bai. Bada? Aloinan dago gurutze bat, eta gero urbian ja fonda, bazkaltzeko da. Bueno, jokalaria izatea zapate eta mendizadea eta zerbait ikasita daukazu karreraren bat edo. Karrera ezin izanean amaitu, junitzen justu Alicantera, eta ezin izanean karrera eraman, eta bueno, azkenean itxin behar izanean, da gero buelta honintzanean, ineben gestión comercial da marketing, eta bueno, horrekin, gero masajista 2 urte nidun bai, eta bai. Azkenean, bapur bat ere mundilloan, Bueno, gero nire lanak ez dago zerikusirik ikasiotenakin, osake, nahu eroskin abilanian, almazenian, zentralian, eta gustora. Eta berriro galdera experimentala esan duzu eduzula zerikusi baino egin behar duzut horrela, egin holakoan. Zer lotura egingo zenuke komertzialitatea eta futbolaren atea. Hori lehenko baino zailagoa da, Ez dakit zezan, galdera zaila duz. Agarzoia da, eta lasai galdera agarruako dira, eta lasai. Bueno, joan ustela, mila esker etortzeagatik. Zuri, berriz, imitatzeatik. Milaliko diago musu bat gure ikusle. Vale. Venga, jende. Venga, agur.